inguru etxe berri baserria, Zumarragan dago. Bertan, baserria barrutik, behiak, katuak eta goiko ganbara mandioa ikusi genituen. Erratzun, Santik eta bere ama Maria Jesusek agurtu gintuzten. Bertan oioak, baratza, behiak eta ardeak dituzte. Baserri bati bisita bat egin diogu eta bertako produktuak ikusi ditugu, animatuta bertako produktuak erosi. Aurten, Orizako feria eta musea bizitatu dute. Bertatik bertara egitasmoa eta beraien esperientzia kontatu zieten. Ikastetxean baratza bat daukagu eta talde ezberdinek parte hartu dute konposta egite. Gelara zenbait hasi ekarri dituzte, txiak, kalabaza, babarruna, arroza eta aguakatea. Eta erein egin ditugu. Loren polinizazioan erleek betetzen duten funtzioa aztertzera joango gara Aikur museura, eta bertan lantzen dituzten produktuak erakutsiko dizkigute. Zare naturalekin kontaktun eta daukezu espazioa zare bakarrik, daukezu espazioa, daukezu zelaiak, animalik aukitzeko. Eta desabantaiak lan asko egin behar duzu eta herria oso urruti daukazula eta oporrak ez dituzu hartzen. Adibidez, ostiral atxaletan baita egoteko, ze jendeek, adibidez guk ikaslek ezin dugu azoka etorri klase ordutan garelako. Nun baserritar batzukin eta esan ziguten ikusten dara jende heldu asko, baina baita gaztek aizi diela hurbiltzen azokara eta hobetzen dijola hori. Sortze dituzten produktu egitatik bizi diela eta ez dakit beharrezkoa dela guk horiek erostea, adibidez azokatan denda txikitan egoten die konsumitzea batez ere. Guk ere pentsatu dugu denean supermerkatuetan bertako produktuei leku gehiago eman eta ikusgarritasuna gehiago ematea. Eskola, ospital eta zaharretxe eta beste leku publikoetan bertako janaria kontsumitzea. Baserriak eta bertako lanak desagertzen badira, paisaiak eta ingurugiroak ondorio negatiboak izango lituzke. Emakumeen lana gutxi baloratuta daula, eta orduan horrez gain oso interes gutxi daula herrian eta emakume baserritarra izateko. Gainera, baserria da gure kulturaren euskarria. Eta bertan eusten diogu gure hizkuntzaren naturaltasunari eta bertako osasun, nekazal eta kultur ohitura mantentzen dira.